Bueno, soziolinguistika saiok hizkuntza kontzientzia sustatzeko eta hizkuntza jarrera eta portaera lantzeko hausnarketa saiok dira eta DBH-ko ikasleek linguistikoki ahalduntzea edo daka helburu. Orain dela 7 urte, arrue ikerketan datukin kontuatu ginen hor DBH bukaeran ikasle batzuk erderako saltua emate zuela. Eta horren zergatia edo aztertu nahian, emunekin harremanetan jarri ginen, eta erabaki genuen DBH-ko ikasgeletan esku hartzeko saio batzuk edo antolatzea. Lehenengo ikasturte horren ondorenian, behin balorazio txostena eskuan genula, elkartu ginen herriko ikastetxetako irakaslek, berritzeguneko normalkuntzako teknikaria, emuneko teknikarik eta euskera departamentuko kidek edo. Eta hor, identifikatu genitun, bagenitula landu berreko hainbat arlo. Hizkuntzan gainean ikasle horiez ezkaen aurre iritzik, nola heldun jokabide asko erreproduzitze zituen askotan, nola zezkaen euskalduntasunan mailakatze bat edo nola ite zuen, eta horrek sortze zizkinen deserosotasunak, epaituk sentitzia. Azkenean ikuste genuen diskurtso baten beharra edo zekaela. Eta hortikan erabaki genuen propio soziolinguistika lantzen hasi bergenula eta soziolinguistika saion lantzen hasi ginen. Eta geroztikan 7 urte hauetan DBH lauko ikasgela guztitan urtero eskaini ditugu 4 saio eta iritsi gea urtero 13-15 bat ikasgela eta 300-350 ikaslengana eragitea. Ikasleengana joaten ganean gure helburu nagusia izaten da ordu beteko elkarrizketa, kalitatezko elkarrizketa bati eusten laguntzea. Eta horretarako abia puntua beti izaten da, Olatzek lehen aipatu ditun horietan erabakitako gaietako bat, gai bat, bestetik guretzako abia puntu ezinbestekoa da behaien ezagutza eta egun horretarako proposatzen dugun ariketa ludiko bat. Ariketa zertarako, metafora bidez ere lantzeko egun horretako gaia. Jartzen ditugu hizketan galderak egiten dizkiegu eta gure lana eta erronka izaten da xaxatzea. Eta esaten dutenan arabera, pentsarazteko urrengo galdera pentsatzea, edo inkoherentzian bat, edo okerren bat itxemen mote, edo horren berri ematea, inkoherentziak erakutsi, okerreko datuak zuzendu, elkarrizketakin jarraitu ahal izateko behar duten informazioa eskura jarri ere bai, eta kasu batzuetan ere, portaerak aldatu nahiko balituzte edo, errotuta ituztelako eta nola atera hortik asmatzen ez dutelako, horretan laguntzea. Eta poliki-poliki gure lan azken finean da, beraiei saioa josten laguntzea, baina saioa beraiek josten dute. Beraien esanekin, eta hor gainera izaten dute gogo dexentekoa parte hartzekoa, betire konturatzen dianean, ez daula epairik, horrazten die, iritzi aniztasuna hor ikusten da. Eta bizipenetatik hitzeiten baldin bada, are gehiago. Gu oso pozik gaude proiektuakin, guretzako momentu hontan da dakaun proiektuik estrategiko honetakoa, eta iruditzen zaigu balio izan digula herritar kontziente egok sortzeko eta espero deu etorkizunean euslegok ere izango iala. Adibidez momentu hontan Zarautzen 16 eta 23 urte arteko gazte guztik egoki due tarte bat hizkuntzan gainean hausnartzeko eta guretzako hori bea bakarrikan lorpen handi bada. Adibidez aurten nahita elkartu gea gure saio hauetatik pasatako ikasleoi batzukin eta hor konturatu gea badakela diskurso josi bat, euskaraldiakin ere eskualde mailan hausnarketa saio batzuk antolatu genituen batxilergo mailan eta kontuatu ginen saio hauetatik pasatako ikasle horiek beste jarrera bat zekaela, beste diskurso bat. Momentu hontan erronka potolo badakau, 7 urteko balorazioan ondoren atera genuen ondorio handiena edo izan zen, garbilena izan zen proiektu integralago bat bergenula, batetikan urte osoko lanketa edo xirimiritze bat eta horrek eskatuko igu euskera ikasgaitikan beste ikasgaita zabaltzia eta bestetikan DBH lautikan DBH osora pasatzeko prozesu bat edo.
eta hortxe gabiltza, oantxe buru belarri, lanketa hortan, materiala sortzen, elkarlanian, eta gure helburua izango litzake hortik material bat sortzia, eta sortze duen hori denborakin deneon eskua jartzia.